Ona bi zainzuri, biak luze, biak lirain, biak zuri. Berdinak dirudite, baina ez. Hau, bertako zainzuri bada, adibidez, San Adriangoa. Beste hau aldiz, lekutatik ekarritakoa, Perutik, edo Txinatik. Elikagai bera da bai, begiratu batean ia berdina, baina bata edo beste aianda elikatzen den eredua oso desberdina da. Bigarrenaren ibilbidea Euskal Herritik milaka kilometrora hasi zen, lur eremu izugarri bateko zainzuri landaketa erraldoi batean. Ezin jakin zehazki non, zehazki nork jaso zuen. Planta ikaragarri batean transformatu ostean, kamioi itzel batean heldu zen portura, edo aireportura. Milaka eta milaka kilometro egin zuen, kontua galtzeko bestea. Lurra hartuta, berriro kamioira, eta berriro ere plantara. Oraingoan, etiketa jartzeko. Tira, beste kamioi bat, biltegira, supermerkatura. Hor zaudezu, karro eta guzti. Hartu duzu, ordaindu eta etxera. Arrastoa hor geratu da. CO2 isurketatan neur liteke. Desertuari jandako lur eremuaren azaleran, edo dirutan. Ordaindu duzunaren zati txiki bat niminoa jasoko dute zirkuito guztiko langileek. Kutxazain, gidari, elaboratzaile, nekazari eta enparauek. Zerbait gehiago, bitarteko enpresek. Gehien, bertakotzat zenuen konserba markaren jabe den arrisku kapitaleko funtsak. Errigora egiten dugunok, argi genuen ez genuela mustro elikatzen segi nahi. Arduraz konsumitu nahi genuela, arduraz ekoitzi, arduraz elkartrukatu. Eta dagoeneko 5 urte daramagu gure txikitasunean maite duguna elikatzen. Horren lekuko lehenengo zainzuria, bertan ekoitzia, Nafarroago aldean. Baratzetik konserba etxera bidai labur bat egindakoa, eta beste bat handik zure herrira, labur, eskutik eskura, bertatik bertara. Karbono aztarna murrizteko, paisaia mantentzeko eta ekonomia bertokiratzeko gure aletxoa jarriz. Auzolana elikatuz, ekoizlen eta konsumitzaileen arteko distantzia laburtuz, eta alde bientzat prezio zuzenak adostuz. Buru jabetza elikatuz, elikadura sistemaren gaineko erabakiak gure esku izan daitezen pausu txikiak emanez. Eta nola ez, komunitatea elikatuz, ekoizle, konsumitzaile, euskaltzale, herrigintzako kide, batzuen grinak besteenak izan daitezen, desberdinen arteko harremanak josiz.